Gai algara pelikula bat osorik ikusteko mugikorra begiratu gabe? TikTokeko bideo laburrek gure arreta gaitasuna zatikatu dute, hiperestimulazio digitalaren ondorioz. Gaur zinemaren eta belaunaldi digitalaren arteko talka aztertuko dugu. Hiperestimulazio digitala gainkarga kognitiboaren eta sentsoriaren egoera bat da. Gailu elektronikoen bidez estimulu gehiegi kontsumitzeak eragindakoa. Esan bezala, gaur egun gero eta gazteago erabiltzen hasten dira, gailu elektronikoak. Horien artean, bai mugikorrak, ordenagailuak edota tabletak. Hain adi txikiko haur bati telefono bat ematean, dependentzia bat sor dezake, eta horrekin haurra ez da gai izango ezer egiteko ondoan telefonoa ez badu. Horregatik gaur egun gero eta pertsona gehiagok ezinezkoa ikusten dute pelikula bat beraien etxetik kanpo ikustea. Ez dutelako mugikorra erabiltzeko aukerarik izango. Horrek baita ere, plataformen kontsumea areagotu baitu. Pantailen erabileraren datuak aztertzen baditugu, UNICEFek adierazten digu gaur egun gazteen 92,5% sare sozial bakar batean kontu bat daukala. Eta 75,8%ak sare sozial baten baino gehiagotan. Lehen mailako ikasleakok beraien mugikorra propioa lortu izan dute adin oso txikian. Adibidez, 10 urtetik gorakoen 41%ak bere mugikor propioa dauka. Horregatik esaten da, gero eta gehiago hasten dala telefonoengan dependentzia hori. Eta azkenean ez badugu kontrolatzen gure umeek egiten dutena, informazio eta eduki desegokia aurkitzeko arriskuan utziko ditu. Nora eragiten dio mugikorrari eta gabeko erabilera gazteen arreta gaitasunari? Oso eragin larria du zergatik sortzen ari garelako sari prozesu oso azkarrak. Orduan, gure gauduna dutzen ari da hori oso sari azkarriko sistematara. Sortzen ari gara eta dopaminaren aditua bihurtzen ari gara. Interesgarria ez bada, zenbat denbora behar da interesgarria den erabakitzeko. Ezer, bat edo 2 segundu, zer esaten diguri sare sozialetan, zer euki behar du bideon bat sare sozialetan, lehen segunduan harrapatu egin behar du. Orduan, sortzen ari gara dopamina sistema azkarrak. Zer gertatzen da? Garuna behar duela aspertzea, frustratzen ikasi behar du. Bakarrik sari sistemaren bidez lan egiten badugu, ez gara hori lantzen ari. Orduan lantzen eta sortzen ari gara, askoz arreta arazo gehiago, antsietate arazo asko gehiago, eta gero badago beste alderdi bat oso garrantzitsua dela, honen guztiaren eranskina jazarpen sistema dela. Hau da, internetekin lan egiten dugunean, atxitu bat oraindik ez dugun asimilatzeko informazioa gure adinarekin, ez dago adin kontrol errealik. Beraz, adinagatik ez dagokion aurrak atxitu eta jazarpen dago. Hau da, ez dakigu nor dagoen, zein pertsona dagoen profil horren beste aldean, animotasunagatik jazartzea asko zerrezagoa da, edo norbaiti gauza itxusiak esatea animotasuna askoz errazagoa da, ezta? Orduan mejunge hori guztia ematen ari da eta batiburrillo aldi berean. Aurretik esan bezala, gaur egun gailu mugikorrak erabiltza gazteen egunerokotasunaren parte da. Sare sozialetarako eta plataforma digitaletarako etengabeko sarbideak ikusentzunezko edukia kontsumitzen den modua eraldatu du. TikTok bezalako apak, bideo laburrak, dinamikoak eta berehalako kontsumokoetan oinarritutako eredu bat ezagutarazi dute. Eduki mota horrek estimulu askar eta etengabeak eskaintzen ditu, eta horrek kontsumo ohitura zatikatuagoak eta denboran laburragoak errazten ditu. Honen ondorioz, estimulu horien eraginpean etengabe egoteak eragina izan dezake arreta aldilusta mantentzeko gaitasunean. Gero eta ohikoagoa da gazteak filmak edo telesaiak ikustea eta mugikorra erabiltzea aldi berean. Dela sare sozialak kontsultatzeko, dela mezuak erantzuteko, dela beste eduki batzuk aldi berean kontsumitzeko. Zer eragiten dute TikTok bezalako bideo laburren plataforme gure burmuinetan?
hil egiten gaituzte, konbinatu egiten gaituzte dopamina prozesu azkarrak erakusten dituelako. Scroll egiten orduak eta orduak konturatu gabe, ez garela ezer egiten ari, sari sistema azkarra delako. Gainera, aldi berean, streaming bezalako plataformek, ala nola Netflixek, eduki ugari berehala eskuratzeko aukera ematen dute, eta horrek kontsumo ohiturak ere aldatu ditu. Film bat erraz gelditu, aldatu edota usteko aukera emanez. Testuinguru horrek aldaketa nabarmena planteatzen du zinemarekin erlazionatzeko moduan. Etengabeko arretan oinarritutako kontsumo tradizionalaren aurrean, eredu dinamikoagoa, etena eta etengabeko estimulazioaren beharrak baldintzatuta agertzen da. Gertatzen ari zaizkigun gauzetako bat da mugikorrarekiko menpekotasuna daukagula. Eta asko kostatzen zaigu aitortzea mugikorrak diseinatuta daudela gure arreta deitzeko, beti pizten da argi bat, beti mezu bat ateratzen da, beti dago zerbait mugikorrean atentzioa ematen duena. Orduan, mugikorrak menpekotasuna sortzeko eginak daude, eta gainera guk ez diogu muga bat jartzen. Orduan, film bat dago, nola egongo naiz? Ordu eta erdi etengabeko arreta gauza bakar batean. Mugikorrak erakutsi dudanean gauza askori etengabe adi egon naitekela. Erakutsi ari digute atasanitxeko prozesuak egiten frogatu denean. Atasanitxa kaltegarria dela, nerviosistemarentzat, gaurunarentzat, pertsonarentzat, orduan joko horretan sartu garenez, ikasi egin behar dugu, ikusten ari bagara film bat mugikorra gelatik kanpo dago. Lotan bagaude mugikorra gelatik kanpo. Kanpo daudenean mugikorrei espazio horiek eman behar dizkiegu ikasten ari bagara mugikorra gelatik kanpo. Elkarrizketa batean nago lagun batekin, mugikorra gelaten kanpo dago. Bai? Gaur egun, sare sozialen eta bideo laburren erabilera eragin izan dezake gure adimenean, baina ere aragotu ditzake atxeta edo kezka motorkoa deretan, guztiz. Horregatik komentatzen dizuen azkenean dopamina indartzeko sistemarekin lan egiten dugu bat-batekoak direnak. Eta oso azkar kastigatzen duten sistemak dira. Horregatik teknologia azalean gara. Gertatzen dena sozialki onartu dago oraindik. Estimuluaren beharra saiheste emozionaleko modutzat har dezakegu? Begira, saiheste emozionaleko modutzat daiteke. Baina ez dut uste izan daidila emozioak saihesteko formula. Hau da, gurpil barruan zaudenean, saiheste emozionala eragine da duela. Baina normalean ez da horretara izten saiheste emozional bezala. Gertatzen dena da, behin barruan zaudela, ondorietako bat dela. Zergatik ez badut astirik aspertzeko, nire pentsamenduetan egoteko, zer pentsatzen ari naiz, ez sentitzen ari naizen, nola kudeatzen ari naizen, ados, nagoelako scroll azkar egiten, niretzat ondorio bat gehiago da, zergatik iristen zaidan. Nahiago duzu zinemara joan filmak ikustera edo etxean ikustera? Ni nahiago pelikulak etxin ikusi, ni tranquila nagoelako da, tranquiliadia etxik da nire gustora da nire ritmora da ikusteko. Mugikorra erabiltzen duzu film bat ikusten duzun bitartean? Batzutan bai ikuste dut mobile, baina emoten dotzat pausa pelikulari. Hori batez ere izaten da, momentu baten ez baiaten interesetan edo bestela directamente egiteko hori beharra dekotelako. Uste duzu mugikorrak arreta galaratzen dizula kontzentratu nahi baduzu ere? Izan daiteke bai. Igual ikusi dozu mobile momentu baterako da zoz 5 minutzu edo 10 minutzu da ja astute jatzu zer gertatu dan edo hori astute jatzu. Inoiz sentitu duzu mugikorra ondoan izateko beharra? Bai, igual mezu bat hiltzen baiaten edo dei bat edo batez ere hori dependentzia daitzi bai. Zergaitik uste duzu gazteak gehiago lotzen direla TikTok edo Instagramen bideo laburrak ikustera?
Nik esango naben harine dizelako. Harine dizelako da hori azkenin, pereta gehitxeo emotezkulako, edo ez deuelako eskatzen hainbeste konzentrazio igual, holako gauza gaitzik. Gaur egun nondik jakinarazten zaizu film berri bat ateratzen dela, sare sozialetan edo karteldegietan? Ni batez ere sare soziale gaitzik enteretan az. Enaz gelditzen kartelera ikusten. Nahiago duzu zinemara joan filmak ikustera edo etxean ikusten? Hombre, alba dut nahiago zinemara jotea. Mugikorra erabiltzen duzu film bat ikusten duzun bitartean? Etxean bai eta zineman ez. Uste duzu mugikorrak arreta galarazten dizula kontzentratu nahi bauzu ere? Bai, pilo bat. Inoiz sentitu duzu mugikorra ondoan izateko beharra? Bai, nire zuenka bai. Eta aldatu nahi dut ohitura hori, baina bai. Zergaitik uste duzu gazteak gehiago lotzen direla TikToken edo Instagramen bideo laburrak ikustera? Azkenean oso eskura dugulako mugikorra eta normalean TikTok ikusten dugun edukia gehiago estimulatzen zaigu 2 orduko film baino. Gaur egun nondik jakinarazten zaizu film berri bat atera dela, sare sozialak edo karteldegietan? Normalean sare sozialetan. Nahiago duzu zinemara joan filmak ikustera edo etxean ikustea? Nik nahiago dute zinemara joan, ez da, baina pelikula sarbat baden edo horrela, etxean, logikamente. Mugikorra erabiltzen duzu film bat ikusten duzun bitartean? Batxotan, bai, filma peinatu bat baden, agian bai, depende, baina normalan ez. Normalan nik nahiago dut, atento egotea pelikula bat ikusten nagoen bitartean. Uste duzu mugikorrak arreta galaratzen dizula kontzentratu nahi baduzu ere? Bai, ez da, zu zaude kontzentratzen saiatzen zara, baina mugikorrek egin bazaude, kontzentratzea agian ez da hain erreza. Inoiz sentitu duzu mugikorra ondoan izateko beharra? Esango nagoen, ez baina batek daki igual bai. Zergaitik uste duzu gazteak gehiago lotzen direla TikToken edo Instagramen bideo laburrak ikustera? Izenak esaten dago, ez da, bideo laburrak. Harinago kontsumitzen dira, denbora gutxiago ematen duzu, eta zuri iruditzen zaizu denbora gutxiago ematen duzula, baina pelikula batek irauten duena ematen duzu bideo laburrak ikusten. Gaur egun nondik jakinarazten zaizu film berri bat atera dela, sare sozialak edo kartelegietan? Bietan. Adibidez, Marvelen pelikulak leku askotan egoten dira anuntziatuta, ez da? Interneten, no seke, baina agian beste pelikularen bat kartelegi baten. Bai gazten ikuspuntuak eta baita ere psikologo baten ikuspuntua eta arrazoiak ikusita, ondorio landu eta sendo batera heldu gaitezke. Zeran gaur egun gero eta errazagoa den kontzentrazioa galtzea. Gure garuna zorabietuta dagoelako gauza bat baino gehiago batera egitera ohitu delako. Telefonoa erabiltzea film bat ikusten ari garen bitartean, baina baita ere gure egunerokotasunean sartu eta normalizatu dugulako. Etxeko lanak egiten ari garen bitartean, ikasten ari garen bitartean, gure ondoan izan behar dugulako telefonoa. Mezu bat, dei bat, edota sare sozialetan sartu nahi garelako. Zinemari lotuta, zinemaretoak ez dira berez edozein estrenaldi ikusteko lekua. Hau da, gero eta pertsona gehiagok erabiltzen hasi dira plataforma digitalak zinemara arratsalde baten joan beharrean. Borobiltzeko, gero eta arinago edukitzen dute gazteek bere lehen mugikorra, eta sare sozialetara sartzeko sarbidea. Orduen horrek gure garunaren eta gure pentsaera gaizkitu dezake.